Beti atzean zabiltza, aspertutan ukazula, zigorra merezi duzu, zigorra merezi duzu, zigorra merezi duzu, zigorra merezi duzu. Zuk ez diezu zer esango. Oso, David, ez utzi guria deno jotzen, ipotx eroa baino ez da. Horrela, tabernetara joango nintzatek erantzatzera, mutil ederrak ezagutuko nituzke, eta kabriolet batean egongo nindukete. Bonek nahiago nuke kabrioletan nik neuk eraman. Markatu da zumertu dauzka. Ez, zinagizutela gana ezer. Jesus, isiak ederra jarri dizkiazu gaur. Gustatzen? Zigortzaileen zeta. Baina zer du volante zizpinanek? Kaka. Ama zorri da. Zer, oraindik kumezina behar dezuela, Kaixo? Edo zelan igana, ikusiko dut ez jipoia emango dira, nesu bezala. Keko umea. Nenez kaka umea, baina nuen ez eragiteko astirk izan. Bere alde egin zuten. Bai. Vale, agur. Agur ba, libre zaude, morrozko. Ikaragarri ukitzen hoen ikusteak. Zigorra bere horretan utziko du, eta ez du dantza egingo. Ez kezkatu, nire alabak ez du dantza egingo. Zigortzaileak gara! Zergatik. Badakizu nozuk direna? Ez, baina, badut zumua. Horra hor nire arazoa. Ama, egiten nuenaren aurka goteaz gain, ez zuen nire aldezkide berriago gogoko. Lasai. Emakume horrek ez daki oraindik norekin ari da.